Gauzak joan dira oso ondo. Kriston parte hartzea egon da, eta hasi lehen egunetik, marmitako egun, hasierako egunetik, jendetza, kasula pila aurkeztu zen, giro ederra, afarian, eta hola jarraitu dute. Atzo kofradia egunean ere, Eleiz portala tope-toperaino beterik, zake ia 200 persona inguru egon zirela bertan, eta hori kriston arrakasta da. Eta egunero herriko gazteria bertan, herrian egon da, oso aktibo, parte hartzen, giro egunero. Gaur ikusten da, gaur da despedidako eguna, berakaz eguna, eta herria bete-beterik dago, eta gaur odolosteak probatzen, odolosteetara jente pila etorri da inguruko herrietatik bai, eta orain gelditzen da despedidako gau pasa, eta ondo joango da, uste dut, despedidako gau pasa ere, ez da egon gora berarik, oso lasaitasun handian, jentea parte hartzen, eta hori da bilatzen dena jaietan, ezta? Bueno, bai txupinazoan eta abar gogoratu ditugu baita ere, bai Euskal Herrian eta munduan gertatzen diren kontuan inguruan, gogoratu dugu bai Palestinako egoera, munduko egoera, baita ere presoen kontuak ere aipatu ditugu, beraz egon da baita ere, jaia bai, baina baita ere gogoratuz ditugun beste kontu batzuk ere.